domeka goizeko 7:00 jotzear, 3 ordu geratzen dira Oñatiko duatloia, 26. edizioa has dezaten, eta gaur lasterketa barru-barrutik bizitzen aleginduko gara, kartelburu izan den, Oñatiko lasterketako kartelburu izan den atleta baten ondoan. Ia, lasterketa hau beste modu batean bizi ginke. Gainera, 2 hilabete barru, Lanzaroten izango da Ironmanean parte hartzen. Bai! Opa! Opa, egunon. Egunon. Zimuz. Ondo, Ondo. Deskantzauta? Nahiko deskantzauta eta egunakin gogoekin azteko, ez? Betiko zumo, betikoa ez, baina egun luzia dauko tenian internetako gozaltzen dut, ez? Gaur adibidez, esnia, frutak, harina de avena eta holandan anastu dut. Eta oin hemen apurua membrilua, barritatxo bat eta mermelada apur batekin nabil jaten. Zaitzen duzu, gero lasterketia bino denporia zen ju, bai, 2 ordu lehena gutxien. Bai, 3 ordu. Oin 10 da karreria eta normalien 3 ordu lehen hau txo edo jaikitzenaz, lehen hau jaikitzenaz, baina jaten aztenaz 3 ordu lehen hau. Eta, bueno, bai, guztia jat apur bat digestinoakin eta dana ondo fatia. Binatuanek kolako bat emoten du, baina ez da kolako, ez da? Ez da kolakaua, baina asko esan nua bada eta proba, ikusiko zu. Honekin egun honeukiko zu gaur da goguak emongotzu. Ba, ederra dau. Platanua badauko bintzat. Bai. Daukona da letxe de avena, platanua, maiukisak, membrillo zati bat, arandanuak eta gero harina de avena apur bat. Opa! Parkuluak hartuta. Bai, bien daz ja garaje aldien dau bizikletie, eta bueno, goiz. Zer zarrako esadanak bezperatik preparauta eukitzen da belikua? Bai, alegintzenaz dana preparauta eukitzia, azkenean duatloi baterako o triatloi baterako eukidiozu gauza mordo bat. Traste asko dira. Traste mordo bat eukidiozu. Konturatu bizare eukidiozula zapatilla bizikletakoak, bizikletako material dana, orduen guzteta jat lehen hasieran papeltxo baten eukitzen ditun apuntauta, zer iruin hauen, eta bueno, ja guztiak aurrera fanala, ja uste buruz daukotela eta espero dut zehose izaztia eta... Azkenengo momentuan kasko bat betxian iztia, faena galanta, igual Oñati aldien salbaunik ezagunen batekin, baina ez dela faena galanta. Alako duatloietan ez dituzue kabrak erabiltzen? Ez, azkenien distantzia motzitetan duatloietan eta draftina ez dagoenean. Draftina da, esaten dan moduan hori, lo de txuparrue da, hor ez dagoenean, ezin gau erabili kabraik, ez? Orduan, erabili bida bizikleta normal bat. Lehen akopliak erabiltzen ginen, oin uste dut akopliak ez dauela, bai, debekatuta da zela. Orduan da bizikleta, karreteran ikusten dien bizikleta normal bat. Egiz esan da oso deporte garestisa eta material asko biozun deportia, ez? Konturatu bizarena da, biozula minimo, zapatilla batzuk, bizikleta bat, neopreno bat, gero akoplia, eta azkenian deporte horrek eskatzen zuen dana, ez? Azkenian bizikletan ibiltzen bazare, kamara guiekozu, pintxau ingozu, mantenimiento bat biozu, zapatillak, urte baten zapatilla pare batekin ez duzu ibitzen, neoprenuak oso karua die eta bebai bere desgaste hori daukie. Deporte oso karua, ez? Azten bazare urtien kalkuluak itzen, zenba gaztatu duzun deportian. I remember when you were all mine,
but you're changing in front of my eyes. Bai, urteko lehenengo lasterketa berezia Oñatin, Etxonduan, Euskadiko txapelketa, Gipuzkoako txapelketa. Ingrediente onak, Egia esan da, apur bat incertidumbre horrekin, Lehena da, eta zelan egongo nazen, zer ingoten, zer galdera asko, nire buruai. Beste distantzia bat entrenetan nabil, egia esan da motibauta noi, entrenamentuak oso ondo doi, azkar tokau jatenean entrenetia, azkar, distantzia motzetan azkartxo ondo ibilinaz, orduan horregoen motivazio bat emun duztez. Eta egia esan da, noie motivazio puntu horrekin, esaten, eta segatik ez. Segatik ez garaipena. Bai, eta segatik ez. Konfiantzakoa galdetzen duzte nire meia zer da, irabaztera. Bai, da etxeko mamua, azkenien gaur egun ja familia danetan txiki badauenean, dana bere inguruan, itzen gau orduen. Karrera berezizak eta dienean beti guztago itzen jat, berai bebai, bera margotzia eta ni margotzia, eta matxo bebai margotzen da, eta margotzen gare eskuan mamu bat, Eta, azkenean suerte edo, ikur hori emiten duzu, If you're home, I just hope that you're sober. Is it time to let go? Now you're older. Don't leave me this way. I won't sleep till you're safe inside. Komentetan gauena, oso desberdina die triatloi bat edo duatloi bat, baina guztiz diferentia, Triatloi bat bukaeran korrika itzen dozu, baina nik uste dut oso gatsa dala itxia duatloi baten itzen dozun ritmo horretara korrika itxia, Igual bai, posible da, baina saia izeten da. Berriz duatloi baten, gaur Oñatin moduan, lehenengo 10 kilometruak oso azkar ringo die korrika, bizikleta izango da oso azkarra, eta gero azkenengo bostak salbezekin pueda izeten da, azkenengo transizioko sensazioak izeten die. Horregatik, niri asko guztia jaten entrenetia transizioak. Uste tatelako zton importantzia daukola, Bai duatloian eta bai triatloian. Normalien ikusten duena da ze zenbaki garen. Egunon! Egunon? Errepea ikusten gara, baina... Ja te digo, tia, Xobetxu fan leke, Osea, ez dakigu zen fani, beti be... Ez dakigu! Keba. Hori lan din behar da, beti jan behar da, horrela? Eta zazenean kantauta eta juntetan gari iturri izan da, gaur lasai eta bai. Ez. Hiru bai eta beste bat isilik. Atzo beha guanxo ean. Ikustu duzu moduan, deporteko hori bada, baina beti normalien olako lekutan beti zahar dagoa, ardagoa, edo beti mutitzue olako bat ez, eta, bueno. Zuek eratzen duzu baina gutxien. Bai, egisa esan da, normalien nikolako gauzak ez ditut, aprobetxau bai, porque etxien eta geratzen dit, etxekuen dako, ez, baina, bueno, ondo. Egisa esan da, Oñati beti izen da olakotarako oso, erregaluak eta zelan tratetan dagoen atletei eta egisa da, ni uste dute zirkuitoko karrera honenetariko badala. Eta daukola karrera honek dauko jente askoi erakusteko motibo asko, ez? Urte asko doi ez hontan, eta lehen esan dakoa, ez? Atletei zelan tratetan zien eta zelan tratetan dagoen karreria ikustekoa da. Bueno, Iban, jau da, 26garrena, Domeka goiza, zela joan da prestaketa lanak, diferente beste urtien alderatuta. Bai, atzo jaregeren montauta ja dana, atzaldian juntau ginen, 3 bat ordutako lana izan zen, eta, bueno, oin azkenengo detaileak itxi,
ja behatzixetatik aurrea datozen nahi, ikusteko plaza txukun da urtero legez, toki on bat lehiatzeko, eta eguraldiak errespetatzen dauen, eta ikuskizun polit bat ikusten dut. She just wants to be beautiful, she goes unnoticed, she knows no limits, she craves attention, she praises an image she prays to be sculpted by the sculptor. Patxi, gaur ez da presiño askokin joateko lasterketia? Ez, normalian euria egin behar duenean beti eraman duzu aixe gutxiago, azkenean bestela erruberak asko gustatzen dau. Gainera gaur, jaitxiera nakasulo desente, orduan be absorbitzeko hobeto bizikletia, ezin da aixe asko erua. Bestela lurrera zoaz. Ze presiño jarri dutzu? Beñateri 7 eska zartzian, eta 6,5 edo aurrian. Ni pititxoa gehiago, eta azkenean 25 kilo gehiago dauzkan, pisuarenak. Baina hor, seko gongo baldien bazan, 8 inguru. Esan da, karreran patxe moduko bat askotan ama eta itxan moduan iten duztuz. Esan da urtiak aurrera junala ikasten oie gauza asko, baina beti dauko zoze, o beti paseta jat zerbait, eta patxik esango dago, ez? 1000 aventura pasau jat, eta... Baina, bueno, asko betu guzu, eta asko betu dut, Egia esan da, nahiko zentrauta du nago, eta baina pasau jat, eske danetik, ez? Ez da bemuten, ez da, Patxi, tipo serixo bemuten dago, eta gero olakoak itxio, Bai, baino serixoa da, baino gero karrerak asko bizitzen ditut eta nervioak, eta azkenean nervioak ez badozu kontrolatzen blokea egiten zaitu. Eta ni nola lasaixagoa naiz, hortan laguntzen diot aldu danean, jake karreran ezin dio lagundu. Eta asko laguntzen duzte, egia esan da. Astian zihar eta karrera egunean daukutzen laguntza hori ezinbestekoa da, Bueno, ikusten dute jersian, bezle kuadrilla poliba dauketzula. Horrepe, imaginatzen dut, eskartzeko, ez? Bai. Osoko egutegi seinalizateko. Egia esan da, familia moduan, ez? Batzuk oso gertukoa die, eta beste batzuk asko lagundu duzti hasieratik, ez? Egia esan da, danak ingurukoa die, eta eskertzekoa pasada bat, ez? Ez pasan honegatik ez ginen, bai ibiliko ginen hemen, baina ez ginen ibiliko igual gabitzen nivel honetan, ez? Eta oin gazela hemen moinatik, aprobetxa bingo eta babeslietako batengana etorriko gara eta kafe goxo bat emuten duzken. Momentu importantea di, ez? Gaina klabe da dorsaletik gertu egotia, agur urteteko eta aguro sartzeko, ez? Azkenian distantziak berdina di da ondako, baina ikusten da moduan, hemen lehenengo zenbaki izen da, bizikletak aguro ez dago hainbeste jaleo hemen, eta aguro sartuko itxugu, eta aguro urtengo, ez? Girua da, ez? Hemen bai sartzezareian nerviosismo puntu honetan, inguruko danak ezaguna die, karreria jokatu bigaren danok hemen gaz, eta oin bai gare lagunak, oin barre, oin danoi agurtut, baina gero karreria azten danean, bukatzen die danak, gauzak, eta jazta. Egunon, Jos. Bai. Gaurko lasterketarako, Bai. ze asmokin?
Bueno, probatzea, urteko lehenengoa da, pixkata bezala gaien ikusteko gaur hemen. Baina etxe onduan izan da, aprobetxa egin behar gaur. Etxekoak beti berezi. Bai, oinatikoa urtero alba da inin bida, hori zoze berezia da. Bueno, gaur hementxe, aukera aukio, pixka prestatu dut, eta bueno. Oine, ze muguz ikusten gan gaur. Eguraldi aguantatzen duzun gaur. Den ematea behintzat, hortara etorri geha. Lasterketa irabaztia badakitu zer, Bai, bitan irabazi dut. Gaur? Saiatuko geha, hortara etorri geha, ea dena ondo doan. Urteko lehena zuretako bai? Ez, bigarrena. Lehenko asteburuan basaurin egin unkorri. Egia esan hasierakoan oraindik ez daukazu, ez dakizu nontzagoen, ni ez dut kompetitu lesionatuta egon nintzen, orduan urte bat ezagartzen zea eta jende berria agertzen da, eta hortokila bilatu inberda. Urteroko itzordua izaten da, guztu eratortzen gara eta politxa benetan goguak ja 26. ekitaldi honia zirien muteko eta aber politxa izaten da. Bai, nahiko urduri, Gaina gure aldizapesta asko laguntzen eta bai. Gaur ez da arriskuak hartzeko eguna, ez da? Ez, gaina esan David, lasai hartzeko, batez bizikleta oso txarra dauela, atzo polena asko jauzitia dauela, gaur eruxa hasi da eta oso labankorra dauela. Jendia ja batzu jauzitia eta dana bizikletan ja. Imaginatzen dut, etxeko lasterketia izen da berezitza zuretako. Bai, oso berezitza, gaina distantzia hau nik askotan ez dotin eta nau pixkaten nerviosa, itxian da, jende asko da begira. Baina, gaurko helburua da bukatzea, eta hori ikimot nahiko. Suerte. Eskerrik asko. Ama egoten da, nerviosa olako lasterketetan? Nerviosa ez, geixau, hori baina geixau. Bai. Karrera neango bazina moduan. Berdin. Zer? Jazta. Nervioso? Bai, ixozen da purua gai ez. Eguraldi xabeia klaru dau, seguraldi mi dagoen eta bueno. Ya está eskuzaik ez. Toketan dana nivela emutia, disurrutetia eta bez erritzen dago. Suerte! Eskerrik asko. Aldapeko sagarraren adarraren puntxaren, txoria zegoen kantari. Txiruriruran, nokaditu ote du kantu eder hori. Txiruriruran, nokaditu ote du kantu eder hori. Aldapeko sagarraren adarraren puntxan, txoria zegoen kantari. Txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo. Bukatu da lasterketia. Bueno, ya, pintxazo hori badoia. Bere bide hartzen, arren baitean ikuste. Animo, bukatu oinatea Sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la
Xavi, qué bueno. Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Isa esan da emozionauta, ez? Txikitatik urte asko noi hemen, urte asko oinatik diot helburu moduan, ikusi gutxien espero zenian taka. Hey, may the best of your todays, be the worst of your tomorrows. We ain't even thinking that. Lan politxean jozue gaur. Bai, ene uste hamarren barruan inguna denek, porque Euskadiko txabelketa izan da eta jente ona asko etorri da. 7. akabo da, bueno, bai, ondo. Oso polita da gehiago esan, gogorrare bai, baina, bueno, ja, eta gaina irabazita, bai, pozik. Kalitate asko dauka gordekan eta pixkenak ajunda ateratzen, eta, bueno, gero, bigarren postuan eukan buruan, eta zorion dugu bainat, baitare, oso lasterketa ona egin dulako. Let's just stay in the moment, smoke some, drink some wine, reminisce, talk some forever young is in your mind. Leave a mark that can erase, need a space, no time. Aupa, animo! Eskerrik asko! Egiz esan da pozik, ez? Lehenengo korrikaldi izan 10 kilometrotakuen oso errez ikusinaz, baina ez nago nahi gezitxia, ez? Azkenien jentia zatorren atzetik banakizela bizikletakoak gogor zatozela, eta, bueno, indotena da apur bat aguantau, eta bueno, horre moztu inda, ez? Lau bat edo sartu gare korrikan, eta, bueno, lehenengo sanpurrentzioraino bizikletan, lauro batera fan gare, nahiko ondo moldatu gare, eta lehenengo subidan, banakizen, ez? Ondo indartxu nagoela, horre ondo zautzen nagoen, bustizia zagoen bidea, igodot ondo, eta bajadan jo indot, ez? Bajadan ataka indot, atara dut arte bat, igual 30 segundukoa edo, eta hor izen da inflexio puntu bat, ez? Esaten aurrera botako, testo botako, aurrera botako, eta esan dut, ikusi behinat. Aurrera bota, y lo que salga. Ondo urten dau, eta azkenengo 5 kilometroak esan da, korrikakoa disfrutetan, ez? Horre, ikusten hauen atzerutz, margena zauen, esan duzte minutu batetik gorako margena zauela, eta bueno, hor kalkuluak itxen mozu minutu batetik gorakoak 5 kilometrotan oso zaila da ataratzea, ez? Eta bueno, ikusi, garaipena etxera, txapela etxera, eta bueno, posik. Floria Ribeira, piztilla erat mutuso. Bilei bizia eman zion, lurrura geroen eta otzo. Kituta ikusi zaitxu helbuan. Bai, egiz esan da momentu gogorra pasautxut, ez? Etxien sakrifizio asko, etxien utzune asko, kosta huitzen da, ez? Olako momentutan entrenetia eta pasaudan dakin familizan eta kosta huitzen da, ez? Baina, bueno, danon artien erabakitza aurrera bota bida, erabaki dugu, nire helburua Lanzarotekoa zala, eta hori behintzet betetzia, eta lehen esan dakoa, ez? Oñati indala mapiko urte etortzen nitzenian ni, eski nagoen pentsetan bez, ez? Egunen baten nago iraziko nagoela, ez? Eta egiz esan, Oñatiko plazan sartzia eta ikustia garaipena zuria dela, posgarri da. Baina, plazerra izan da eguna zurekin pasetia, Lanzaroten penia da, baina ezingo gara zeure onduen egon, gureko gauke baina ezingo dugu okiko aukera hori.
sorterik onena eta ondo jarraitu. Eskerrik asko. Arte. Ustuta begia Taltzuen ez ikusi nahi parien Izetiura beste